Arizmendi ikastola kooperatiba integrala da, horrek esan nahi duena da gurasook ere kontseilu erretorian parte hartzen dugula. Guk aukera daukagulako erabaki estrategikoetan erabaki horrek hartzen, gure guraso ikuspegia ikastolan txertatzen, parte hartzen dugu aktiboki, ezta? Ikastolen elkartearen bidez Euskal Herri osoan saretuta gaude, eta horrek gure herriaren kontzientzia eta kultura izan eta gauzatzeko aukera ematen digu. Gainera, 7 probintzietako elkartasuna praktikotasunera eramateko aukera ere badaukagu elkartasun kutxaren bitartez, eta horrei esker bermatzen da euskara hezkuntza eredu jasangarri bat izateko aukera. Gure aiton amonek sortu zuten hezkuntza eredua gaur arte mantentzeko ezinbestekoa da etengabeko berrikuntza. Herritik sortutako kooperatiba da, behar konkretu bati erantzuteko, eta horrek eskatu zion etengabeko hobekuntza beharra, etengabe sormena lantzea kalitatezko proiektu bat aurrera eramateko.